Aspaldi kohartza ibaiaren ertzean egoten. Ez dakizue nor den kohartza? Bai, txori hanka luze hori, eh? Lepo luzea eta moko luzea duena, goitik behera grisa dena. Gutxi gora behera, ezta? Kontua da, kohartza beti ibaiaren ertzean egoten zela erdilotan. Beti begiak ixteko zorian. Beti lotaukika. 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 Ikustekoa zen, loguraren eraginez burua aurrerantz erori eta mokoa lokatzetan sartzen zitzaion. Behin batean Martin Arrantzaleak aholku bat eman zion. Zergatik ez duzu burua atzerantz botatzen? Baina alferrik. Kohartzak burua beti aurrera. Joera hori zuen. Martin Arrantzaleak beste aholku bat eman zion. Orduan, zergatik ez duzu logurea hiltzen? Jakina! Logurearen zain geratuko naiz. Begiak zabal-zabalik itxarongo diot. Eta hurbiltzen denean, alderik alde zulatuko dut mokoaz. Horixe egin zuen. Begiak zabalik edukitzen saiatu. Baina betazalak behera zijoazkion. Pertsiana baten antzera, gero eta beherago. Ilundu zuenean, begiak lausotu egin zitzaizkion. Zerbait zetorrela iruditu zitzaion, baina bat-batean, pum, burua behera, lotauki. Bom. Ez ba, hurrengoan ez dut kale egingo. Hurrengoan ere begiak lausotu egin zitzaizkion eta eraso egiteko une berean, lokuluska egin zuen. Ez ba, hurrengoan bai, pentsatu zuen kohartzak ernegatuta. Baina bere kalterako hurrengoa ez da oraindik iritsi. Kohartzak ibaiaren ertzean jarraitzen du logureak erreta. Horregatik, kohartz bat ikusten duzuenean, zaila egingo zaizue jakitea, ea lotan dagoen, ala logurearen zain dagoen. Bai, niri ere gauza bera gertatzen zait batzutan. Askotan, ez dakit ea esnaturik nagoen, ala ametxetan ari naizen. Orain esate baterako, ez, orain esnatuta nago.